Sebastian Elkano munduari bide eman zion lehen euskalduna izan zen. Andres Urdaneta nabigatzaile euskalduna Elkanorekin abiatu zen bidala. Tito Alcalá nabigatzailea Amerikan aurkitu zuen. Garai hartan, Euskal Herriko kostaldean ontzi hola ugari zeuden. Elkano munduari bide eman zion itsasontzia, Sarrasco kostaldean egin zen. Itsasoan piratak eta kortsarioak ere bazeuden. Itzal dakorrak ziren. Orio herrian esatu zuten azken balearen
oso arriskuak, apoiekin izuten aziren anguak. Bat, bi, eta gorputz ezan hilada berreun agua, beste berreun pingarri badaguak, gutxi janez ez zegoen batere galdua, txinako zein pesetan izan zen saldua. Kaian nabil zarea jotzen, nire lagunekin kontu kontarik. Kaian nabil zarea jotzen, lagundu nahi aldiguzu. Kaian nabil zarea jotzen, kotara buruanean udara. Kaian nabil zarea jotzen, erosi nahi aldiguzu. Kaian nabil lan egiten, nire lagunekin berriketan. Kaian nabil lan egiten, arrekotan rapatu dut. Christian, friend! I swear, I'll come back on. Gezatuak jarrire egiaren alde, hau dela ez bada geldiari galde, bihotz ez posturik anatzeritzu gabe, gora hori lotarrak esan beldur gabe. Como se quiere, como tiene.